Ongi etorri, Txerrindu Baria websaioko ikus-entzuleak, Irungo jaiak pasa dira eta atxeen hartu badugu ere, ez dugu astu gure asteroko saio hau martxan dugula eta oraindik ere elkarrizketa asko egitea tokatzen zaigula, beti ere Laboral Kutxaren babesarekin eta laguntzarekin, gure esker ona beti haiei hau ahalbidetzeagatik eta albisteak albiste eta gaurkotasuna onera ekarri nahian, gaurkoan Iago Agirre dugu, estatuko txapelduna 27etan, duela egun gutxi batzuk lortutako Balentria Granadan. Urte arraro egiten ari zara, ibilbide arraro egin duzu azken urteetan, baina derrepente berriz ere denen agotan zaude, Granadan lasterketa ikusgarri hori irabazita gero. Zorionak Iago, garaipen ikaragarria lortu zenuena Euskadiko selekzioarekin, eta orain esan bezala denen agotan zaude, nola dijoa Granada osteko aje hori, resaka hori? Bai, bueno, eskerrik asko, eta orain disfrutatzen, ez da, ez da askotan Espainiako txapelketa edo lasterketa handi bat irabazten duzu, beraz, orain, disfrutatzen. Ez da askotan irabazten, baina zuk irabazten dezuneako, gutxitan irabazten dezula, estatuko txapelketa irabazten dezu. Bigarren aldia da txapeldun zarela, estatu mailan, aurrekoa duela 3 urte izan zen, juniorretan, baita Euskadiko selekzioarekin, eta bietan, zalantzarik gabe, sorpresa bezala irabazi dezula. Bai, hori da, eta esango nuke pasadena, larun batan egin dudana, orain baino sorpresa handia izan da. Bai. Nola joan zen larun batekoa? Egia esan, lasterketa hasieratik oso ondo sentitu nintzen. Genekien talde handi bat joaten bazen, lehenengo portuan oso zaila izango zela harrapatzea. Beraz, talde hontan sartu nintzen, eta metaraino pixkanaka jendea geratzen hasi zen, eta ja 5 txirrindulari gindoa zen, eta 15 kilometro falta zirenean eraso jo nuen eta metaraino iritsi nintzen. Zuk propioan hartu duzu, sorpresa izan dela, baina aztertu ezagun ondo Granadakoa, ze iesaldi bat izan zela, batzutan gertatzen direla iesaldi bidoi horiek eta sorpresa norbaitek irabazten duela, baina iesaldi horretan jende oso ona zegoen eta zuk lortu zenuen hortan indartsuena izatea, beraz ez da sorpresa asko edo pixkat aleatorio izandako garaipen baizik eta indartsuenak irabazi zuen. Bai, esan dudan bezala, denok genekien fuga bat iritsi alzerat, beraz, borroka handia egon zen portuan fuga hartzeko. Eta hori, uste dut fuga hortan txirrindulari indartsuak zeudela. Eta zuk momentu baten erabaki zenuen erasoa jotzea eta bakarrako bideari ekitea. Eraso indartsua izan zen, ez ditugu irudi asko, baina gutxienez argazkitan agertzen dana, izan zela eraso indartsu bat. Ez nuen nahi espeinera iritzea, beraz, lehenago erasoa jo nuen, ez nuen tarterik ireki, baina gero 10 kilometro ondoren berriro jo nuen, eta hor tartea ireki nuen. Duela 3 urteko emaitzarekin konparatuta, egia da duela 3 urte gertatzen zena askotan gertatzen dena, Euskal Herrian asko lehiatu zenuela, kanpora jo gabe, eta hor nolabaiteko sorpresa izan zen, ze onenen artean ez zinala agertu, estatuko txapelketak arte. Hemen guztiz kontrakoa, 2 urte dituzu UCI munduan, profesionalen artean, aurten Euskadi Fundazioan ari zara, baina egia da afizionatu edo 27ko bolada honetan ez zula sortea edo emaitzarik alde izan eta Granada arte pixkat penuria izan dezula, ez? Bai, hori da. Denboraldia oso lasai hasi nuen. Gero martxoan gutxi gora bera sasoi honean nengoen, baina erorketa bat izan nuen eta gelditu egin nuen. Eta orain arte kostatu zait berriro sasoi hona berreskuratzea, baina esango nuke zirkuito montainesetik beste era batean sentitzen nintzen sasoi honean. Eta Granadara oso ondo iritsi naiz. Zurekin batera, zure taldeari, Euskadi Fundazioari ere kostatzen ari zaio urtea, baina egia da ekainean beste nolabaiteko pedalkada bat hartu dezuela.
Bai, hori da, uste dut Nafarrako itzulia oso txarra izan genuen, baina hortik aurrera ja berriro esan dudan ez bezala zirkuito montañesen eta baita ere Vuelta Gazteñonen ja hobeto ibili ginen eta hortik aurrera ja uste dut oso ondo ibiltzen ari gara. Eta esan duzu, lasai hartu zenuela, sortea ez zenuela alde izan, montañesta gero bai. Ez dakit hortan ere pixkat buruak klik egin duen momenturen batean esateko estutu behar dut eta gauzak lortzen hasi behar naiz. Ni ez nuke esango. Ni denboraldi osoan lasai egon naiz, lana egiten, gauzak ondo egiten. Ez dakit zergatik ekainar arte gauzak ez diren atera, baina esan duen ez bezala lana ondo egin dut denboraldi osoan eta orain ari dira emaitzak agertzen. Talde filial batean zaude, garapen talde batean zaude eta hor beti presioa dago zuen artean gora pasatzeko hori. Zuk presio hori sumatzen zenuen gauzak lortu behar ditut gora jun nahi badet edo pixka lasaiagoa zinen zen badakigu zu txernoari lasaia zinela, baina txernoariek edo kirolariek beti dakazue zuen barnetan prozesio hori presioarena. Bueno, bai egia da denboraldi hasieratik argi geneukan nire helburua igotzea zen, baina bai bestalde taldean ez digute presioa jarri edo emaitza txarrak eukitzerakoan, nik ez dut presio hori aurkitu taldean bai. Igotzeaz solasten zara, baina ezin dugu ahaztu bi urtein dituzula UCI mailan, Gandikan gogoa zurekin ere hortaz hitz egiteko, zer moduz joan dira Alemania aldetik bi urte hauek? Alde batetik saia izan da, baina bestetik esperientzi oso polita, lasterketa handiak lehiatzen eta asko ikasten, bai. Seguro kontraste handia esan dezula hirukitik, zuzenean Alemaniako talde batera jauzi egin zenuen, nahiz eta hizkuntzak dominatu, nahiz eta irekia egon esperientzia berritara, estetik alde egitea 18 urterekin eta horrelako esperientzia bat arrozta izan daiteke eta hori ere kudeatzen jakin beharra, ez da edo norentzat horrelako giro batera pasatzea, ez? Bai, ezekan irukin egotea zerikusirik, baina ez dakit, agian egon nuen taldean, ere giro lasai bat zegoen, denak gazteak ginen, denak ez nuke esango esperientzi berdina izaten, baina hori denak gazteak lasterketa handiak frogatzen eta ez dakit oso ondo moldatu nintzen. Eta gain, arnasa hartzea tokatuko zaizu, afizionatu maila ezagutzea, ez den nolako ezagutzen, eta seguro beste nolabiteko sentsazioak edo beste nolabiteko giroaz disfrutatzen ari zara afizionatu mailan, Euskal Herrian asko lehiatzen gainera. Bai, hori da, etxean lehiatzen, juniorretan eta betiko jendearekin, eta asko disfrutatzen ari naiz. Bi urteko inpaso honekin, oso aldatuta ikusi dituzu aurkariak edo errepideak edo dana berdintxo ikusi duzu? Pizkat aldatu da, baina azkenean uste dut nahiko iguala da, bai. 20 urte zazpiko txapeluna zara orain, esan dugu, danen agotan egon bar zara. Zein helburu dituzu orain udaran zehar? Esan diguzu, helburu nagusia urte osoan zehar, txartel laranja edo profesionaletako txartel hori lortzea dela, baina hortarako bidean, ze bide edo ze ibilbide hartu behar duzu? Nire ustez ondo lehiatzen jarraitu, ea txapelketetan eman nuen nivela mantentzen dut, denboraldi geratzen den osoan. Esan zinen urteko lasterketarik garrantzitsuenean eta horrek nolabaiteko lasaitasun nahez, baina nolabaiteko esatia ni indartsu nago, besteak gaientza ditut. Orain tokatzen da, behin baino gehiagotan egitea, sontatasunari nabarmentzeko, ez? Bai, hori da, azkenean, txapelketak irabazi ditut, baino bakarrik lasterketa bat irabazi dut, eta denboraldi zati handienan, ez naiz nire nibelean egon.
Beraz, orain, hori, nivel hau berriz eta berriz mantendu behar dut. Eskerrik asko Iago elkarrizketagatik, plazer bat, eta batez ere zorionak, estatuko txapeluna izateagatik. Azkeneko galdera egin behar dizugu, eta afizionatua zeran horretan, badaki gutxi bera erantzuna, gainera donostiarra zea, harik Iago jartzen diguzu, baina urte osoan zehar, gure elkarrizketatu guztiei, galdera berdina egiten diegu, ea zuen txerrendularitza, esperientzarekin, zuen txerrendularitza egoerarekin, aukerarik ote duzu, edo gai zareten, zu zimaian izan zara, profesional artean, baina hori jakin nahi dugu, aukerarik duzun, zure taldean, edo zure txerrendularitza gisako ibilbidearekin, etxe bat erosteko zure herrian Donosti dela, eta, ez da edo norentzat erraza, eta zuretzat suposatzen dut zailagoa, ez? Ez, oso urruti nago, etxe bat erosteko. Beraz, Donostian are gehiago, are zailagoa da. Hori da. Eskerrik asko Iago, ez da errazena, galdera hau, Donostiarra, bakigundu lagun Donostia, eta gainera diru sarrerarik gabe, loteria bakarrik geratzen zaizu dirua irabazteko, baina esan bezala eskerrik asko gurekin izateagatik, etarte hartzeagatik elkarrizketarako, eta zuei beti bezala, urrengo bideo arte, profesionalak bezala baitare ezagutuko ditugulako afizionatu, eta gure txerrendularitzan ibiltzen diren hainbat txerrendulari. Eskerrik asko, eta horren arte, izan untxa. Eskerrik asko.